Aitaren eta semearen eta Espiritu Santua izenean, jaun Kristuekin eta Espirituarekin, serio, aitortzen humiltasunez, gure pekatuak misterio santuak eragaztea ospatu izateko. Erroki jauna, Kristo erroki, erroki jauna, erroki dakikunak, jaiko guztiz nauzua, eta gure pekatuak akademikian pentsateko bizitzara. Haintza zeruta, gure hori, eta takara gurea, aneko horrezatei, ainabi eta zainulago, horazu, ereakatazu, horespen zuri, hauzkezagur eskar zuri. Jaiko jauna, zeruta ege, jangoiko baita guztiana, jauna semeraka Jesus Cristo, jaiko jauna, jaiko erendos, aitaren seme. Zure ez dugun bekatu da, erroki jauna. Zure ez dugun bekatu da, entzun eredia. Aitaren sesianean jamen izaduzu, erroki jauna. Zuagarik santua, zuagarik jauna. Zuagarik eurdekoa Jesus Cristo, Espiritu Santuarekin, jaiko aitaren artean. Amen. Egin ez motoiz. Begira jauna begirenez zure senatu zaioi, eta emezki guztu ugari zure grazioetan goiak. Fedez, esperantza zegoen zuri, zure aginduak betetzen erroniak ezagun. Zure senatu Jesu Kristo jaunaren bitartez, zure Espiritu Santuarekin, jaiko karrera bizarrika, gizarti eta gizaldietan. Amen. Egun haietan, jauna agertu zitzaion Abrahamni, Mambreko artatian. Abraham, oihaletxokaren sarreran eseria zegoen, berori handieneko orduan. Begia jasorik, 3 gizonezko ikusi zuten bere aurrean zuen. Ikusi orduko, laizterra joan zitzaien etxolaren sarrerarik eta haustez jarririk esan zuen. Ene jauna, gogoko banauzu, ez jarraiko aurrera zeuden morroiarekin egiteko gabe. Ura ekarriko dizue, oinak garbitzeko, eta zuaizpean hartuko duzue atxeden. Jateko ere ekarriko dizue. Indar berriz zitezen, eta gero jarraituko duzuen bideari. Zerbait igaro zarete zuen morroi horren ondotik. Haiek erantzun zuten. Egizu diozuna. Abraham laizterka sartu zen oihaletxolara. Sara emaztearena eta esan zion. Bizko, egizu orea iringarri eta presta itzazu horria. Abraham bere bizi joan zen ikulura eta zekor izen on bat aukeraturik morroi bati eman zion. Honek berehala hartu zuen. Gero, hartu zuen Abrahamek gatzatua, esnea eta atontzako zekorra, eta bisitariei eman zion. Haiek jaten zuten bitartean, zutik egon zen bera haien ondoan zoraizpean.
Mezua Jaungoikoaren asmoa izkutuarazi buruzkoa da. Mendeetan eta gizaldietan bordea eduki ondoren, orain Jaungoikoak bere fededunei agertu diena. Haiek jakinarazi nahi izan die Jaungoikoak zein aberats eta aintzatsu den jentirentzat asmo ezkutu hori. Zuen lanen eta aintzarako itxaropen duzuen Kristori buruz ari natzaizue. Kristo hauxe ari gara hortz egiten, denei aholku emanez eta jakinduria guztiaz erakutsiz. Dena bere Kristau bizitzan heldutasun betera hel daitezen. Jaunak hasena. Baina bakarra behar
itxia, monje itxia, eta mundu modernoak zen jainkoaren gertu urtea eta mundu espiritualean horreita kantaran izan da. Baina ere, gero dezakegu, beste modu humanoago batean, Jesusek garrantzia ematen dio pertsonen arteko harremana humanoei, da, esangoratzea amistadei, tertuliei, konversazioei, otorduak konpartitzeari. Jesusek garrantzi handia ematen die gauza guztiei. Eta horregatik, esan genezake, Marta kezkatua zebilen gauza prestatzen, baina Mariak konversazio ematen zion Jesusi. Berarekin dituzten hizketa patxada berean. Eta hori ere, esan genezake, Jesusek estimatzen duela asko. Halako harrera humano, harrera pertsonala egin ziolako Mariak. Edozein kasutan, halako giro politikoan ez asan bezala, baizik eta haien artean oso giro politikoan, eta beti edo askotan sortzen dugu, Jesusen berak esandakoan halako ironia puntua, humore puntua, eta azken finean adiskide arteko momentu eder bat izan zen. Jesus berak uste du, ze garrantzia du horrek bizitza elkarri atseginago egiten saiatzea. Eta gure artean, harrera ona, giro polita, humorea, horako gauzek garrantzia handia dute eta jainkoarentzako oso gauza atseginak dira. Azken finean, gure artean ongi etortzea ere jainkoa babesteko modu bat da. Jesusek horixe nahi zuen kristauen arteko ezaugarririk nagusiena izatea. Bestek ezagutuz izaten eta sumaz izaten begira nola maite duten elkar. Horixe da Jesusen nahi dutena, egera kostatzen zaitu humano baterako, baina garbi duren hori izan behar dela gure helburua. Eskatzen helburua da Jesusi bere adiskide hauekin, baina ere adiskide pertsonaren garrantzia ikus dezakegu Biblian, behin baino gehiagotan agertzen zaigu adiskide pertsonaren garrantzia. Eta eskatzen helburua ere erakus dezagun gure artean modu horretan jokatzen, benetako adiskideak edukitzen, benetako adiskideak izaten, eta denok elkarren bizitza atseginagoa, alaiagoa egiten.
eskera goresteko eskaintzen diren hau, izan dadila gizonako guztien salbaketarako Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Horra bihotzak. Eskerrak jauneko jaunari. Egokira baita eta zuzuen bidezko eta salbagarri nahi eta beti guzturi eskerrak jaunari. Jauna, aita guztiz santu, jangoiko algo guztidu beti horri. Zuk bakoitzak eta nori bere ordua ematen duzu dagokiona. Eta zure egizan bilagarriko zaintzen duzu eta zuzentzen. Zuk beti diar duzu Espiritu Santuaren indarrez egizan egutzen. Uste hona beti zuen garenik. Estu horbian etengabe otoitzen egin bezaizu. Eta pozaldian eskerrak eman Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Horregatik egin taldeekin batean goresten zaitugu, pozez beterik kantatzen dugula. Santu, haiekin batean
Hona hemen jangoikoaren bihotza, hona munduko bekatu baten zerrena, zoriontsuak jaunaren bekarekoak. Gure opoan jaunan, egon zaitezeri, zuzara gureri, eta gure bizi. Gure egin dezagun motorik. Eukaristiako sakramentua hartu duguna, zure semearen nekade piztu ere betiko oroigarri. Berak, neure gabeko maitasunez eman digun doaiau, izan dakiguna salamateko errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Jaun guztiekin, bere ikasza izatera jaiko guztiegunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak, zoazte jauneko batean. Eskerrik asko Eskerrik asko